Gaueko 9:30, Superdomea, Amsterdam. Mil esker Amsterdam, Gabon! Sinatu hemen mesedez! Sinatu! Niri ere bai! Niri ere bai! Ai, boligrafo astu zait, orain txenator. Nor zara? Mutil taldeak beti mutil talde. Arratsaldeko 4:00 jota, yoga aretoa, Beverly Hills. Hau probatzeko irrikan nago. Entzun dudanez, yoga indartu mota hau da modurik onena, ariketa eginez mutil ederrak aurkitzeko. Saiatu mailari eustenez ni lotxarazi. Yoga kakautxa da, izerditan hasi ere ezkara egingo. Kaixo, ni Shirley naiz. Ongi etorri minaren nire mundura. Aiene, usain txarra hartzen dio Toni. Jarraidazue! Hau sartzen bazarete. Tigre luzea! Hartz uzkurtua! Hauntz jauzkaria! Behar bada hasi berrien taldean sartu behar genuen. Apustu Shirley arazoak dituela. Ara, enekien gaur behartxoei laguntzeko eguna zenik. Kaixo, Mandi. Zertan zabiltza hemen? Lurrin terapiako bainu bat hartzera etorri naiz. Probatu behar zenukete. Zer duzu partxe hori? Tatuaje bat da. Tatuajeak moda-modan daude orain. Larun batean jai bat emango dut igerilekuan partxeak endu eta erakusteko. Jenderik modakoena baino ez da izango bertan. San eta zu etorriko zarete, ez da, Clover? Bai? Benetan merezi duzue. Uste dut jende modakoarena dela iazko horrazkerekin ibiltzea. Eta hala ere lotxatu gabe moldatzea. Eta zer gertatzen da nirekin? Ez da pentsatu ere, zuetzara inolaz ere modakoa. Enaizela modakoa? Agur neskak, larun batera arte. Uste dut orain, sauna eder bat behar dudala. Zertaki mandik modakoa denaz eta ez denaz. Ikusiltzen uten atzoko praka zabalekin. Mesedez, orain 100 urtekoak ziren. Enaizela modakoa? Ez dakit ba. Tatuaje bat egingo banu agian jaira gonbidatuko ninduke. Ikusiko du horrek. Ze uste duzue, behar bada ez da intxarra tatuaje bat egitea? Ales, mesedez. Tatuajeak betiko dira gero? Aizue, nik nahikoa sauna egin dut gaurkoz behintzat. Kaixo, neskak. Sentitzen dut elkarrizketa eten behar izana hain zuzen gauzak berotzen hasi direnean. Ez da oso barregarria. Ezin zenuen itxaron, dutxatu ere ezkara egin. Barkatu, baina arazo larria daukagu. Munduko herrialde nagusiak munduaren batasunerako elkarrizketak hasteko zorian daude. Errusian hasiko dira batasunaren kontzertua amaituta berehala. Zoritxarrez, talde nagusiko kantaria desagertu eginda, eta taldea Errusiako presidentearen alabaren gogokoena da. Agertzen espadira, elkarrizketak arriskuan egon daitezke. Zein da talde nagusia? Platinozko diskoa irabazi duten Teen Sekol taldea. Teen Sekol, aiene izugarri gustuko ditut. Nire gogokoenak dira aste honetan. Zein da desagertu dena? Hauxe da haren izena, Maiki. Maiki, mutil polit sentibera da. Zergatik horrelako zalaparta, mukizuak baino ez dira? Noiztik etzara zu haien mireslea, Ales. Beti danik. Iaz modan zeuden garaibateko eskola taldeak nahiago ditut, haiek helburu bereziak zituzten da. Esaterako boikandi taldea. Hemen izango dut argazkiren bat. Onate bon talde burua. Itzela ez da? Ai... Maizera. Orduan noiz ezagutuko ditugu, miresle sutxua naizela esan nahi diet. Clover, saiatu egitekoan kontzentratzen. Tira, nagian beste agente batzuk hartu beharko ditugu. Zer? Ez horixe, onak izango gara. Benetan? Ongi ba.
Erakundeak erabaki du fanklubeko buru gisa mozorroturik joango zaretela. Hauekin beste bi taldekideen gana hurbildu ahal izango zarete. Adibili ea baitzailea berriz agertzen den. Munduaren batasuna egiteko honen mende dago orain. Tresneria erakutsiko dizut. Erloju eskanerrak, laserdun Espainetakoak, soka jauzirako gerriko luzagarriak eta mutilek adatx fono deitzen dioten tresna berri bat. Aktibatzean adatx afrobabesgarria zabaltzen duten aurikular estereofonikoak. Neskak, rock'n'rollaren ordua iritsi da. Eguerdiko ordu bat eta 13, Ragging Records denda, Londres. Orduan, zuek zarete gure fanklubeko buruak? Hala da, bai. Maiki baitu dutela jakin dugu eta gure laguntza eskaintzera etorri gara. Hasteko, nork behar du besarkada bat? Sam, egitekoa, kontzentratu. Maiki desagertzeak erabat lur jota utzi gaitu. Duela urtebete umezurtzak inen, kalean bizitzen jatekoa eskatzen. Ene, umezurtzak zineten. Oh, ez egia esan ez. Publizitate sailak asmatutako kontua da, hurbilagoko egiten gaitu. Gure zoragarriak ditugu, mutiltaldearena egiten dugu aktore izan nahi dugulako. Tira, ez kezkatu, gauzak ondo doaz dela ziurtatzeko gaude hemen. Gurekin ez daukazu ezertan beldurtu. Bufalo talde bat pasatu zaigu gainetik? Bai, zapatadun bufalo taldea. Lagunduko dizut? Mil esker. Maiki, ondo zaude? Bai, zergatik ezpa? Baitu egin zaituztelako, ezta? Zer? Hori erokeria. Basamortura joan naiz lasaitzera. Lokatzetan etzan da egon naiz eta kaktusak loratzen ikusi ditut azken egunotan. Lagun, itzuli zara! Kezkatuta geunden zugatik. Ederkinago, guazen autografoak sinatzera. Eta orain zer, amaitu alda egitekoa. Baina hori ezin liteke. Ordu bete behar dut gutxienez, oietako bat nirekin maite minarazteko. Egon pixka batean, noiztik dauka Maiki korrelako kokospea. Eta tensekoleko kide guztiek 90 zentimetroko gerriak dituzte, ezta? Zerbait ez dago ondo hemen, baina tira oraingoz uste dut egitekoa amaitu dela. Goazen etxera. Etxizazu behingoz, rock'n'rollaren munduan sartzeko ametsak porrot egin du. Zerbait ekies egin digu, erabat ziur nago. Ara, ikusi duzue hori? Zu zalantzarik gabe etorriko zara larun bateko nire festara. Behar bada partxeak entzen utziko dizut. Primeran. Davidi primerakoa iruditzen zaio. Nahikoa da, tatuajea egingo dut. Jendea hau zabal ikusteko moduko zerbait. Agian lore bat edo abarketa pare bat. Lore bat? Uste dut zerbait aurkitu dudala. Maikik esan du kaktusak loratzen ikusten izan dela basamortuan, baina kaktusak ez dira loratuko 3 hilabete barru arte? Zergatiko te dabil gezurretan nire mutilagun izan litekeen hori? Taldeak kontzertu emango du gaur Londresen Errusiara abiatu aurretik. Agian bertan egon behar genuke. Gaueko 8:30, Londresko Megabowl estadioa. Ze kantada hau? Maitasun tortilla dela uste dut, honekin amaitzen dute. Mil esker, Londres! Gabon! Zer egingo dugu? Aurrera, espioiak! Lagundu mesedez! Ara, handoaz! Errazu beltzen naiz! Oso euskorra naiz gaizki tratatzen nautenean! Asko dira, gehiegi. Ezingo gara garaiz iritsi. Azkarren jantzia datzfonoak. Ilea, etzaigu laztu behintzat? Harrapa dezagun doior hori.
1, 2, 3. Lagundu! Berandu iritsi gara. Oiara ez da jaitsi oraindik. Ja! Bellota? Ze gertatu da, non dago zu baitu nahian zebilen morroia? Morroia? Ze morroi? Igo gailu honetan neu bainoenago. Morroi bat ikusi dugu zu harrapatzen, oiuka ari zinen, oso auskorra zinela esaten, eta... Uste dut norbaitek adarra jo dizuela, neskak. Ederkinago, eta orain barkaidazue. Errusiarako egazkin hartu behar dut. Aizue, ametxetan ari naiz, hau benetan gertatu da? Aizue, begira honi! Sam, ez dukitu! Lagina hartuko dut eskaneatzeko. Kolagenoa? Ez alda hori Andreek Espainetan jartzen dutena. Ba, mordo hau utzi duenak sekulako Espainiandiak eduki behar ditu. Ez dut uste, begira honi. Burdinaria da. Zerbait dago hemen idatzita. Starlight Estudioak. Gaueko 11:13, Starlight Estudioak, Londres. Begira, Boikandi taldearen posterrak dira hauek. Uste dut sekulako tatuajea liratekeela. 3 taldekideen irudiak izan itzake zerean barreiaturik. Utzi tatuajeak geroko. Ez dugu denbora askorik Batasunaren kontzertua baino lehen. Nortzuk dira hauek? Ai, bala, begira, arropei. Horrelaxe zeuden jantzita Maiki eta Bellota kontzertuan. Tira, ba ez dira Maiki eta Bellota. Geu gara, ni Maiki naiz. Eta ni Bellota. Ezin liteke, asko zarragoak zarete, 30 urtetik gorakoak. Aurpegiak lapurtu dizkigute. Oh, bai bitxia? Nola frogatuko dugu egia diogula? Zein zuen janariko gogoena? Hamburguesak gaztarekin. Eta saltxitxa xeatuak. Ametxetako neskalaguna? Azkarra. Apala. Barre eragiten diguna. Animalien maitalea. Baina txakurrak nahiago dituena katuei alergia baitiegu. Eurak dira! Aizue, galdera bat. Katuarena ezinbesteko alda. Kontua da nik atemetxo bat daukadala, oso polita da benetan. Clover, zer gertatu zaizue lagunok? Norbaitek harrapatu eta kolpatu gaitu. Makina bat gogoratzen dut, oso makina bitxia. Ara, norbait dator? Morroioiek Maiki eta Bellotaren aurpegiak daramatzati. Ta odo harrapatu dute. Rasta gorri hoiek ezagunak egiten zaizkit. Ezin liteke, Boikandi taldeko tebon kantaria da. Autografo eskatu behar dio. Ales! Boikandikoak badira gauza ziurra da eurek lapurtu dituztela Tinsekol taldekoen aurpegiak. Ez horixe, Boikandikoek ez. Agian aurpegiak aurkitu eta hoiek itzultzera datoz. Ara! Edo, agian ez. Mugitzeko ordua! Badakizue zenbat irauten duen mutil talde batek gaur egun? Hilabete zorte ona izan da. Gero kalera bidaltzen zaituzte. Hori oso interesgarria da, baina nora heldu nahi duzu? Oraintxe esango dizut. Hemen aurkezten dizuet 5.000 aurpegi lapurra. Ai, enaiz zorratzen zalea. Etzarela zalea? Eta nola uste duzu egiten direla tatuajeak? Burdinez markatzen zirela uste nuen. Ixo behingoz! Makina honek bigarren aukera bat emango dio Boikandi taldeari. Utzi dazue erakusten. Ez, mesedez, disketxeak sekulako dirutzak gastatu du niri txuro hau emateko.
Ez duzuen nahi duzuena lortuko. Mirasleek zuen gorputz potoloetan antzemango dizuete iruzurtiak zaretela. Bai, baina laster pasako zaie. Boikandi itzuli eginda eta batasunaren kontzertuaren ondoren ezerkezkaitu geldiaraziko. Tebo, nik ere aurpegi gaztea nahi dut. Probatu krema hidratatzaileren bat. Eta barkatu baina bide batez bibote hori ere kendu behartzen nuke. Ideia asko zobea daukat nik. Rock'n'rollaren zeruan ikusiko zaituztegu! Ezin dut sinetxi, Tebonek hau egitea niri. Begira nire aurpegiari. Nire azalak zezina ematen du, ezta? Lasai, neska. Hidratatzaileren bat emango dizugu. Aizue, saiatu laserdun Espainetakoak hartzen. Soka hauek ebakitzeko balioko digute. Salto egin beharko dugu. Ales, hartu aurpegi lapurra ez du gabe. Sam, ze moduz doa egitekoa. Munduaren batasuna kolokan dago Tintzeko taldea kontzertuan agertzen ezpada. Tira, arazo txiki bat daukagu hemen. Errusiara doazen taldekideak iruzurtiak dira. Bertara iritsi beharra daukagu. Neba. Beno, beharrezkoa bada begiratu gara. Mila esker, Jerry! Gaueko 8:16 munduaren batasunerako kontzertua, Errusia. Aita, begira, ez aldira mundialak. Nik neure taldea nahi dut, aita, erositazu mutil talde bat. Kantaldia amaitu ondorren, babuska. Zer gertatzen da? Bai, oso betxi jokatzen ari dira. Egizue aldi berean ergelalakoak. Oiek ez dira Tintzeko! Aita, adarra jotzen ari zaizkigu, zergatik? Ez dakit lastana, baina uste badute Errusiarren lepotik barre egingo dutela oker daude. Eten egingo dut kontzertua eta baita elkarrizketa gerre. Zer egingo dugu, Tebon? Neskak, sasi kantari hauek ez daude bat ere sasoian. Ariketa pixka bat behar dute. Gure joga indartuaren ikasgai azkar bat eman beharko diegu. Hartzuzkurtua deitzen diogu honi! Eta beste honi hauntz jauzkaria! Eta azken hau tigre luzea da! Eta jakizue, dagoeneko ez zareten nire mutil talderik gogokoena! Sam! Clover! Begira! Teboni esidoa! Zuk salbatu ales, nik harrapatuko ditut beste biak. Oh, ez! Agur esatera baino naiz etorri, baina zuk gauza bat itzuli behar diozu nire lagunari. Berriz ere maitatuak izan nahi genuen. Modakoak. Inori ez dio axola atzoko mutil taldekidea baldin bazara. Modakoak baino ez zuten izan nahi. Lan bikaina, neskak. Oraintxe jakin dut Errusiako presidenteak onespena eman diola elkarrizketen jarraipenari. Aizu, Jerry, berriz ere mundua salbatu ondoren, emango diguzu Tintzeko lekokideak ezagutzeko aukera. Ez, baina sinatutako posterrak lortuko dizkizuet. Eguerdiko ordu bat eta laurden, Mandiren etxea. Davy. Ada, bai gustu txarra.
Neskak, oso arraro sentitzen naiz hemen. Lasai gurekin zaude. Aizu eta tatuajea egiteko ideia hori baztertu duzu, ezta? Bai, oso pozik nago naizen honekin. Bosta xola modan espanago. Zera, barkaidazue. Zertan zabiltzazu hemen, ez dakizu hau festa pribatua dela? Aizu, askatu! Ene jainkoa, begira tatuaje horri. Ez da benetako tatuajea, iruzurtia. Bai, guazen hemendik oraintxe. Egon! Ez joan! Ni zuek bezain harrituta nago lagunok! Ontzian zioen tinta ezaba ezina zela! Ez alda harrigarria, gezurti alakoa. Bai, ikaragarria. Lastima, ez da? Badakit tatuajeak gogoko dituzula. Nik? Ez ditut gogoko gauzak bestei begira egiten dituztenak. Horregatik atsegin zaitut, zu zeu zarelako. Zerbait hartuko dugu? Ez nerik gabekoa, barazki jale itxua naiz eta. Bai, zoragarria izango da. Ederki. Clover, Sam, bazatozte gurekin? Azken finean lagunak baino ezkara, ez da? Zera, jakina, lagunak baino ezkara, oraingoz.